Bueno, ba, eginaren eginezetik aurkeztu nahiko genukeen bigarren proiektua, baratze egokituen proiektua litzateke. Igorrek azaldu duen moduan, gure elkartea urte asko darama errebindikazioetan, eta gure errebindikazioetako bat beti izan da gizartearen parte izan behar garela, eta horren barruan ere badago beste guztiek egin dezaketen ekintza guztiak egin alizatea. Bai gure lanean, bai lanetik kanpo, edo zein ekintza. Horretarako gure ustez oso proiektu polit eta interesgarria izango litzateke baratze egokituaren proiektu hau. Zertan datzan, ba, proiektu hau, honekin bilatzen dena, izango litzateke mugikortasun murriztua daukaten pertsonek ere baratzetara joan alizatea eta lan egin alizatea. Eta haietan ba, denbora pasa eta ba, hori, baratzaz gozatzea. Nola egingo litzateke? Laborantza mailak egokituak, inklusiboak eta ergonomikoak kokatuz. Sistema mugikorrekin albideratu izango litzatekena izango litzateke ba, edozein ezaugarri dituzten pertsonek ere ba hori baratze hauetan ere egon alizatea. Hori bai, garrantzitsua izango litzateke sistema mugikorra hauek ondo kokatuak egotea, ba, ureztatze zonetatik gertu eta bar. Non egin beharko litzateke, ba, udalak dauzkan baratze ekologiko guztietan eta herritar guztiek erabili aldituzten baratze horietan. Eta zergatik den garrantzitsua proiektua, ba, eginaren eginezetik uste dugulako aniztasun funtzionala daukagun pertsonok ere guztionak diren ondasunak erabiltzeko eskubidea daukagula, eta proiektu honen bitartez hori bideratu izango litzatekelako, eta baita ere oso garrantzitsua delako ba, guk ere aukera berdintasuna edukitzea. Norentzat den onuragarri, ba, nola ez, ba, aniztasun funtzionala daukagun pertsonentzat da onuragarri, baina baita ere herrianentzat orokorrean. Orduan ez da bakarrik gure kolektiborako onuragarri den proiektu bat, baizik eta guztiontzat oso onuragarri dena. Eta horregatik uste dugu proiektu hau boskatu behar dela eta horretara animatzen zaituztegu.